upside down, thinking I would settle for you. Let me tell you what I'm thinking now. I never felt that way. Maybe I should just go, delete your number off my phone, start again in a new place and leave you here on your own. 'Cause I never felt that way. You were 100, I'm in it nothing, I'm in it running. You were 100, I'm in it nothing. Hey, you are not the one to blame. I just don't feel the same, and it really kills me to say that I never felt that way. You want to take the lead, but you're moving at a different speed to me. I don't really wanna take a chance. You don't ever seem to understand. I never felt that way. Me gusta mucho, soy muy contenta. Están en uno de los mejores lugares del mundo. I'm so honored to receive this award. And I thank you from the bottom of my heart. と思っております。ありがとうございました。 Thank you very, very much indeed. Muchísimas gracias. Mira, Oscar, Donatio. Eskerrik asko, buenas noches. ¡Aguante Ciclón! Eskerrik asko. Donostia. Gabon eta ongi etorri 2021 zinemaldiaren ekitaldi honetara. Gaurkoan, festivalaren edizio honetako bigarren Donostia saria emango diogu aktore sailkagaitz bezain bikain bati, Johnny Deppi hain zuzen. Johnny Deppek pertsonaia asko biziarazi izan ditu, eta bere eskuetan Edward Scissorhands, Willy Wonka, Jack Sparrow edo kapelagileroa pertsonaia apart eta bakan bihurtu dira karismatiko eta xelebre eta batez ere gogoangarri. Izaki txiki bakoitzean Johnny Deppek bere gizatasuna eta bere historia islatu nahi izan ditu. Horrela, bizitza arrunta ez ezik, bazterrekoa eta onirikoa ere interpretatzeko trebetasun handia duela frogatuz. Gangster, idazle eta poliziak ere interpretatu ditu Johnny Deppek. Eta 1984ean hasi eta gaur arte iraunduen ibilbidean zuzendari eta aktore esanguratsuekin egin du lan. Tartean daude besteak beste Tim Burton, Helena Bonham Carter, Kate Winslet, Al Pacino, Leonardo DiCaprio edota urtengo beste Donostia sariduna Marion Cotillard. Baina Johnny Deppek zinemaren industrian egin duen lana ez da antzezle izatera mugatzen. 90 filmetan baino gehiagotan antzezlea izateaz gainera, Johnny Depp ekoizlea ere izan da 10 filmetan. Eta hoien artean Crock of Gold, A Few Rounds with Shane McGowan, aurreko edizioan Donostiako zinemaldian aurkeztu zuena. Eta han lortu zuen epaimaiaren sari berezia. Atera da eskutsik Johnny Depp parte hartu duen munduko jaialdi eta sariketetatik. Baina bildutako palmaresari gain hartzen dio bere magnetismoak. Pertsonaia bakoitzari heltzeko duen modu berezi hori baita ikusleoi heltzen zaiguna. That is baby Lamar, the man you came here for. Ladies and gentlemen, my grandson, Cry Baby! Yeah, I was born on the wrong side of the tracks, in the backseat of a stolen Cadillac. Johnny! For a cigarette before I could walk. You said you had some special qualifications? And I've been strumming this guitar before I could talk, 'cause I'm the king.
distinctive character. And is severely delusional and believes he's somebody else. I know who I am. I'm the guy, the protagonist, the hero. It's you! You're you again! Well, if I'm not, I wish I was. Yeah, you're the sweetest hunk of sugar that I've ever seen. Good morning, starshine. The Earth says hello. Rainbow crown for you. Are you stoned or something? They tried stoning me, my dear. It did not work. I live these crybaby blues. All I know is I looked at you and I said, this guy is something else. You're special. You're blessed. Perfect. Print it. Let's move on. To success. Just getting started. Bye, my young friend. That's because they're all about where people come from. The only thing important is where somebody's going. Where are you going? Anywhere I want. Another day goes on by, and it never speaks his heart. No, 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 no. You take his chance with what he got. It's too late now to stop. I want you to goodbye. I want you to. Yeah, yeah. You push and you pull it, struggle with the I gotta go. There he goes, one of God's own prototypes. A high-powered mutant of some kind never even considered for mass production. And that's the face you choose. You see his face? You see his face? The only thing that matters is the ending. Johnny Deppen antzezpenetan, sarritan, erokeriak eta xamurtasunak, ahoz zorrotzek eta malkoek elkarri eskua eman diote pertsonaia bakar batean. Komplexutasuna norberaren azalarekin harrapatzea artezaila da berez, eta Deppek maisuki egiten jakindu, inolako zalantzari gabe. Oraindik ere berezia den, egoera honetan, zinemaldian harrera beroa egin nahi diogu, bitxia eta marginala denari filmeetan leku kutxuna egin dion aktore honi. Har dezagun txalo bero batekin, 2021ko Donostia saria. Johnny Depp. Johnny Deppi saria emateko eman dezaiegun ongi etorria zinemaldiko zuzendariari, Jose Luis Rebordinos. For you. Egun ofretiko zuretzat. Thank you. Thank you. Eskerrik asko.
I'm deeply Benetan, ohore handia da niretzat eta eskerrik asko benetan. Eta oso txarra naiz publikoaren aurrean hitz egiteko orduan, batez ere espainieraz. Baina, okerrago ingelesez, beraz, irakurri egingo dut ekarri dudan zerbait axola ez bazaizue. Bueno, hementxe jarriko du lurrean, bazpare. Ez bazaizue axola, zaindu niregatik irakurtzen dudan bitartean. Estimatuko nizueke. Maite zaituzte nik bai. Zuengatik nago hemen, bi arrazoiengatik nago hemen, eta gutako guztiok arrazio horrengatik etortzen gara. Bai, bueno, jendearengatik da, noski, zinema jendearengatik da. Eta jendeak da nagusia, buruzagia, kasu honetan. Eta, bueno, ekarri ditut hemen hitz mordo bat ekarri dut, ea zer egiten dudan. Bueno, uste dut azkenean ikasi dudala nola esaten den, Gabon Donostia, uste dut azkenean lortu dudala. Eskerrik asko. Esan beharra daukat, lehenik eta behin, eskerrik asko. Eskerrik asko gizon honi, Jose Luis Rebordinosi. Bueno, letrak asango dizuet nahi baduzue. Jose Luis eta ze modu zoragarrian onartzen dituzun gauzak eta egiten dituzun gauzak. Eta zure laguntza handiagatik ez zait sekula ahaztuko. Inoiz ez zait ahaztuko. Eskerrik asko. Jakina. Hemen nago zinemaldi zoragarri honetan eta ohore handia sentitzen dut. 3 edo 4 aldiz, 3 edo 4 aldiz egon naiz hemen Donostiako zinemaldian. Eta baina benetan zinemaldi hau egiazkoa da eta benetan zinemaldi baten benetako izaera izatea gordetzen du nire iritziz. Eta beraz horregatik eskerrik asko gainera Donostiako hiri osoari ni hemen hartzeagatik, hain abegitsuak izateagatik nirekin, nire eskerra kalkateari, Alkate Jaunari ere bai, Eneko Goiari ere bai. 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 Bai, zuen alkatea delako. Eta gainera, ikusi dut jarri duzuen klip hori eta Marion Cotillardekin agertzen naizen azkeneko parte hori eta zorionak ere eman nahi dizkiot ere Marioni Donostia saria ere jaso duelako eta segurenez ni baino gehiago merezi zuen zoragarria da Marion Cotillard eta neska bikaina da, beraz zorionak ere Marion Cotillardi. Eta berriz ere apal natorkizue hemen eta uste dute badagola hierarkia handi bat edozein negoziotan, baina garrantzitsuena da
hierarkia horren inguruan dagoena jendea dela, eta jendeak, pertsonak, jendeak mantendu egin naute, eta inspiratuta mantendu naute, eta aurrera egiten lagundu didate ere bai. Eta egoera raroetan edo zailetan lagundu egin didate. Eta beraz, hain besteko laguntza eman didaten pertsona horiei guztiei, han egon direnak, denbora luzean eskerrak ematen dizuet, eta emango dizkizuet betiko, eta barkamen eskatzen dizuet, sortu dizkizuedan buru hausteengatik. Bai, maite zaituztet nik ere bai. Bueno, bai, nik ere bai, bueno, kointzidentzia bada ez, ere nik ere maitatzea, eskerrik asko. Eta gauza bat esan nahi nuke, eta behar da garrantzitsuena niretzat nik adiskide bat nuen, ez dut denbora gehiago ikenduko ze, baina ez zaik gehiagitzikita gurazten beraz, duela urte asko, Arkan hiri erritxiki batean, Arkansasen 3 mutiko txiki hil egin zituzten, eta sarraski bat egin zen 3 umerekin Arkansaseko hiri hartan, eta atxiloketak egon ziren, bidegabekeria honengatik, sarraski honengatik, eta erabat errugabeak ziren pertsona horiek, eta azkenean atxilotuetako bat bukatu zuen heriotza hilaran. Eta ni sartu nintzen kasu horretan, 8 urte egon ginen zai, erantzunaren zai, han egon zen Damien, 18 urte egon zen bere heriotza hilaran zai, heriotzaren zai, eta horren beste urteren ondoren, heriotza zigorrarekin, heriotzaren pasabide horretan, pertsona asko elkartu ziren, eta erakutsi genuen horrek ezin zuela horrela jarraitu. Eta azkenean, lortu zen kasua epaitegietara iristea, eta epaia eman zedin ere bai. Eta pertsona hau, aurren beste urte egon zena heriotzaren hilara horretan, edo pasabide horretan azkenean izan zuen babes hori. Eta pertsona hori, Damienek erakutsi zidan zerbait oso garrantzitsua. Esan zidan, azten baduzu, aztuko duzu, baina gogoratzen baldin baduzu, gogoratuko duzu noizean be. Hau da, zuk aurrean duzunean, atxai handi bat duzunean zure aurrean, ematen du gehiagizkoa dela batzuetan, ezin duzula aurre egin, atxai horri, ematen du gainera ezinezkoa dela inoiz halakorik gainditzea. Baina ez da horrela. Damienek erakutsi zidan zerbait. Hau da, zerikusia duena simbolismoarekin, boterearen simbolismoarekin, txikiaren indarrarekin pertsona bat hasi daiteke zizelkatzen. Zizelkatzen aurrean duen monolito handi hori, injustiziaren monolito handi hori, eta berak 18 urte eman zituen, eta gaur egun libre da. Beraz, gu guztiontzat, eta ez dezagun ahaztu. Bueno, uste nuen komunera joan zela. Komunera, el bañora juntzara uste nuen. Beraz, jakin behar dugu, ez dezagun ahaztu, beti dugula tresna hori esku artean, aurrean ditugu monolito horiedanak eraisteko, ze txikiaren botereak funtzionatu egiten du. Eta ni orain oso txiki sentitzen naiz zuen aurrean. Eskerrik asko nire bihotzetik. Eta ore handia da niretzat, ore ikaragarria da sari hau jasotzea. Eskerrik asko. Really means a lot, thank you. Eskerrik asko, ore handia da. Bless you.
Mila esker guztioi ekitaldi berezi honetan gurekin izateagatik. Les esperamos el sábado. Datorren larun batean hemen egongo gara itxiera galan, festan bitartean segi gozatzen zinemarekin eta zinemaldiarekin.